Gu Onintzeta joan gara eta 2008ko Urduñako kintoak gara. Kintoen tradizioa dator orain dela urte askotatik mutilak mirira joango ziretenak biltzen ziren 18 urte bete baino lehen Urduñako inguruan dauden herrietara joateko eta dirua eskatzeko guztiok batera bazkaltzeko mirira joan baino lehen. Txikitan ikusten genituen kintoak abesten eta ilusioa daukagu eguna izateko. 30 kinto gara eta ostiralero etorri gara hona abestera. Hurrengo larun batean 31an aterako gara abestera eta guztiok bilduko gara gozaltzeko. Horren ondoren joango gara abestera Foru plazan eta horren ondoren joango gara Urduñan inguruan dauden herrietara abestera eta dirua eskatzera edo janarira eskatzera. Martxoaren 21an festa egiten dugu ere. Eta egun hortako egitaragua izango da lehenengoz edukiko dugu mesa bat, gero abestuko dugu, horren ondoren joango gara egoitzara abestera. Eta gero antolatu dugu trikipoteo bat, horren ondoren gazte asanbladak prestatu digu bazkaria, eta gero hasiko da festa edo dela lehenengoz batukada, gero daukagu ekizakara taldea, gautegun erromeria eta azkenik DJ Delgarro Urduñakoa daukagu. Eta horren ondoren festa ez amaitzeko amnesiara joango gara guztio.